zoru pelbikoa, ez da? Bai. Eta esaten duen bezala, buen arte, hor kajoian sartuta geneukala, ez da? Bai, bueno, gero eta gehiago, hitz egiten da zoru pelbikoari buruz. Zoru pelbikoa da pelbisaren justo bekor partean, oinarrian dauden muskulu taldea, eta ez bakarrik muskulua, baizik eta, bueno, bestelako eunak ere, badaude. Eta normalean ama izan eta gero, bai garrantzia emoten zaio, emaginaren gana soaz eta, bueno, egiten dau kontrola, edo fisioaren gana bidali, baina normalean egia da, bestelako arazoekin eta horrela, ez diogula kasu handirik egiten. Garrantzia gutxi ematen diogu, ez da? Bai, eta ez bakarrik emakumeok, gizonek bai, ez da, zoru pelbikoa. Bai, eta esaten dezuna, ez da, beti, azten geha ja, esaten duen, ez da? Cuando le hemos visto las orejas al lobo. Ja behandu izateala, ez da? Bai, bueno, a ver, berandu. Behandu inoiz ez da, no? Baina esaten due, bai, gaur egun adibidez, erditu baina lehene bai, ariketak iten dia, eta iten dia, ez dakit, hori entrenatu gero hobeto ibiltzeko, ez da? Hori da, prebentzioa funtsezkoa da, baina ez bakarrik entrenamentuarekin, Osea, entrenamentuarekin ere bai, ze pentsatzen dugu beti indartu behar dugula, eta bideratzen ditu, osea, egiten ditugun ariketa guztiak horretara bideratzen ditugu, baina egia da lehenik eta behin, osea, lehenengo ariketak, nik bidaltzen ditudan lehenengo ariketak dira kontzientzia ariketak. Ze normalean zoru pelbikotik oso deskonektatuta gaude. Eta, Junkal, zein dia ematen ditun arazuak? Bueno, ezagutzen ditugunak igual dira txisa galerak, izaten da ohikoena, eta igual entzunda daukaguna, baina egia da ere bestelako arazoak sortu daitezkela, adibidez, harreman sexualetan mina euki, adibidez, edo min pelbiko kronikoa ere, gizonezkoen gana adibidez erekzioen arazoak, eta, bueno, bestelako galerak ere badaude, txisa galerak dira gehien entzunda ditugunak, baina gero ere badaude bestelakoak ere, kaka galera adibidez oso arazo larria da, askotan ez dena hitz egiten, jendeari lotxa ematen diolako, eta hori, super sekretuan. Ja, eta kiston... Hombre, arazoa da, ze gainera, ez da bakarrik osasuneko arazo bat, baizik eta gero soziala ere, badago jende pilo bat, ez dauela planik egiten lagunekin, familiarekin, lotxa daukalako. Ja, lotxa daukalako, oigezingo zaiolako, edo minakin ibiliko dalako, ez da? Hori da. Eta hau guztiak egiteko, ze gauza dituzu, ze ariketa bialtzen dituzu, nola kudeatzen dituzu historia hauen? Bueno, lehenik eta behin, kasu bakoitza, aztertu behar dugu. Beitu, dituzu eta hau, honekin horreiten dezu, txak, eta ja pepitak ateaz dituzu, bale? Bale, Jose Reza. Beitu, eta pepitak horiek, beitu, kentzen goitugu, baina hemen jarri dituzu, bale? Bale. Gero ere plateren jartzeko polita galitzen diata. Perfecto. Eta osasun garriak ebai diata. Eta... Beitu, karo, kasu bakoitza, osea, pertsonalki aztertu behar da, ez? Baina egia da askotan posturarekin eta arnasketarekin, ze zoru pelbikoak ez du bakarrik lanik egiten. Lan egiten du ere gure diafragmarekin, gure faja abdominalarekin, lumbarrekin, ez? Eta orduan oso garrantzitsua da postura lantzea eta arnasketa ere, bai, koordinazio bat egon behar da arnasketarekin, eta normalean presa handirekin bizi garen, ez? Ez dio jaramon gehiagi egiten, ez da? Ez, eta oso arnasketa superficiala egiten dugu, normalean. Ez, eta ohitu beharko ginateke... Sakonagoak itia. Bai, eta diafragma mugitzeraz, ez dugu mugitzen. Eta orduan geratzen da... Bai, galditzen da hor ja... Bai... Muskuloa danak bezala, muskuloak lan inberdia, zeatikan ez badia lantzen, gogortzen juten dira, eta gero bihar ditugunean, ez daka behin elastizidadia, o behin indarrak eta behin historiak. Karo, eta gainera diafragma ez dutzen bada, eta ez bada mugitzen, ez? Eragiten duena da, pisu ekstra bat, gure zoru pelbikoan, hori da. Eta orduan hor sortzen dira arazorik gehienak. Hori izango litzateke nire gomendioa, unibertsala. Gero ja, kaso bakoitza, aztertu beharko genuke, hori da, bai. Eta pertsonalki aztertzen dituzunean arazoiek, zein dia arazo gehien ikusten dituzun lekuak, edo zein da akatz gehien sartzen duen lekua? Ez dakit, pilo bat daude, baina emakumeengan gehienetan nik ikusten dudana izaten da
daukagula tentsio pilo bat, zoru pelbikoan. Bizigarelako, horrela. Helduta. Guztiz, bai. Nolakoak izan behar dira laukitxuak, oso txikiak? Bai, txiki-txikia, nola sartu berdeuna, tunakin batea, tartarrakin batea, hemen ingozuna da, bai, gogorpuntxo hauken du, eta besti ingozuna da, aldezun txikiena. Hola moztu xerra finak eta gero lauki txikitan. Venga, ba. Erto. Ba, hori, normalean aurkitzen dudana kontsultan izaten da, hori. Ba, tentsio gehiegi, ez? Normalean pentsatzen dugu, lehen esaten duena, ez? Pentsatzen dugu indartu behar dugula, eta askotan egin behar duguna da, relajatu. Ja. Bai, bestela bukatuko dugu, gimnasioa juten dienak indartu, eta gero, eta hola, karramarro bat bezala, eta egun berdeu, harin, fuerte, baina... Nik beti esaten dut, indarra lardu behar da, baina fleksibilitatea ere, bai, Claro. Batea jun behar dute, alegia, ez da? Bai. Ondo. Eta... Oiek, bai, ariketa oiek iteko, nik sufizio izan da, pentsaten dut zurek gana juten diala eta elkarrekin iten dituzuela, horrela? Bai, ni oso zalea naiz, paziente, normalean ez bakarrik zoru pelbikorako, baizik eta orokorrean, pazientea kamillatik ateratzen. Osea, kamilla da parte bat, eta oso garrantzitsua, baina guk bizitzaz dugu kamillan egiten, kamilla gainean egiten. Gauza pilo bat daude, gure inguruan, lehenengoa da gravitatea. Osea, zutunik jartzen gara, eta orduan lana ere, hori, baloratu behar dugu, kamillatik kanpo, ez? Nola, hori, ze funtzio daukan, kasu honetan zoru pelbikoak, kamillatik kanpo. Osa, nik uste dut hori supergarrantzitsua dela ere, ez? Balorazio hori, eta horretan gaude, eta nik uste dut hori dela joera orokorrean, fisioterapiaren joera hori dela gaur egun. Asko aldatu dira fisioterapeuta, nik adibidez, nik zoru pelbikoai buruz ez naiz junfizioa, baina muskuluen kontura bai, eta egia esan, guen dela 22 urte ustez belauna puskatu nula, eta operatu zien, eta guain dela ez hainbeste berri operatu zien, eta desberdin tratatzen dira tendoiak eta muskuluak eta operatu eta segituan pizka moitzea, eta leheno eskaiola jarri, geldikan, immobilizazio pilo bat, immobilizazio eta gero okerragoa zan, immobilizazio horrei buelta matia, zeneukana sendatzia baino, ez da? Claro, eske gorputza mugitzeko sortuta dago, osea, hori eta horrela ikusi behar dugu, osea, gorputza mugimenduan denbora osoan, eta geldi badago, arazo bat daukagu. Ba, igual gauza batzu soldatzen, olotzen nahi dira, baina beste batzu orduan ekilibrioa bihar da, ez da errekuperazio hortan. Eta ikusi izan da, azken azterketetan, nola ligamentuak eta horrela, hobeto, osea, errekuperazio hobea daukaten, eta pisu apurtxu batekin, eta, osea... Pasatu gabe beti bezala, dana neurrian, ez da, baino... Claro. Baina garrantzitsua da, osea, kontutan hartzea mugimendua, lehen dana zan reposo, ez? Dana zan immobilizazio eta reposoa. Martxan jartzeanean moitu ezin. Hori da, bai. Karo, bai. Bueno, Junkal, hemen, lehen da biziko urratzak eman ditugu. Vale. Daka automatia ja laukitxotan.